Bai, egun on denoi. Adierazpen honen hirugarren puntuan, besteak beste Irunen sexismoaren aurkako konpromisoa erakutsi eta argi azaltzen dugula esaten dugu. Tamalez, badakigu eskubideak irabazi bezala gal daitezkela. Eta azken urteotan emakumeen eta gizonen arteko desberdintasun estrukturala ukatzen duten, indarkeria matxista zalantzan jartzen duten, eta feminismoa mehatxu balitz bezala gutxiesten duten diskurtsoen aurrerapen kezkagarri bat ikusten dugu. Guzti horren aurrean, beste behin, gure udalak berdintasunaren aurrean izan behar duen posizioa irmoa eta garbia izatea ezinbestekoa da. Berdintasuna ezbairik gabe defendatu behar dugulako. Emakumeen eskubideak egonkortu eta bermatu behar direlako. Udalari eskatzen diogu adierazpen honetan jasotzen dena bete dezan. Ezin direlako urtean egun bakar batean ere, emakumeen eskubideak zalantzan jarri edo eta ukatu. Horregatik, udalari eskatzen diogu jaietan ere, emakumeen eskubideen alde dagoela garbi erakustea. Martxoaren 8 agertu dugu, eta gure taldeak emakumeon egunaren atarian gauden honetan, mugimendu feministak egindako borroka eta lana goraipatzeko aukera aprobetxatu nahi dugu. Eskerrak eman nahi dizkiogu mugimendu feministan parte hartu eta lan egin duten emakume guztiei. Emakumeen eskubideen borrokan egindako lanari aitortza egin nahi diogu gaurkoan. Irun berdinzaleagoa egiteko egin duten eta egiten duten lanari esker gaudelako emakumeak egun gauden lekuan. Mugimendu feministak egindako borrokari zor diogu bozkatzeko eskubidea adibidez, eta baita ordezkari politiko izateko eskubidea ere. Lan eta borroka gogor guzti horiei esker gaude gaur, areto nagusi honetako eserlekuetan hainbeste emakume ordezkari politiko bezala. Eskerrik asko. Asko dugu oraindik egiteko eta lanean jarraituko dugu berdintasuna egi bihurtu arte. Aurretik lan egin duten emakume feministen lorpenak iraunarazten eta eskubide berriak gureganatzen.